Bueno, betidanik izan dut gustoa ondo janztearena eta ez nun aurkitzen dendetan nire gustoko arroparik. Eta pizkataz izan, prozesua, identitatearen bilako prozesua adolescentziaren ondoren, ikasi nuen arte ederrak eta han eskultura egin nuen, eta gero arratsaretan joaten nintzen josten ikastera. Mundu biak lotzen joan nintzen, eskultura eta jantziak, eta honela izan nire gustoa. 2008tik gutxi gora bera. Orduan hasi nintzen, pizkat serio hartzen, ze ikusten nuen, etxean ez neukala tokirik, egiten nuen erropa guztiarentzat, eta orduan pentsatu nuen, lan egiteko tailer bat alokatzea. Eta hau aurkitu nuen, eta pizkat batzukuntzen joan nintzen, eta ikusi nuen denda bat izan zitekeela, eta orduan igual egunero egin ditzaket 3 edo 4 soineko. Eta orduan jendeari gustatzen zitzaion nire estiloa, eta animatu egin nintzen Manderlei firma moduan ateratzen, eta hau denda bat bihurtzen. Bi kontzeptu erabiltzen ditut. Bata da, inspirazioa aurkitzen dudana emakumearen gorputzean, eta horregatik erabiltzen ditudan patroiak edo lineak dira 50. hamarkadakoak edo 40. hamarkada horretakoak. Oso bariatua zen arropa garai hartan, emakume gorputz bakoitzak zeukan bere patroia, argalak, txikiak, altuak, baina bakoitzak bazekin nola jantzi behar zuen ahalik eta politen joateko. Beste alde batetik, ikonografia aldetik edo zer inspiratzen nauen, denetarik izan daiteke egunen baten, denda baten oihal bat ikustea, eta oihalak, materialak bera inspiratu egiten nau zeo zer egiteko. Nire berezitasuna da erropak prozesuan asmatzen joaten naizela. Nik asko disfrutatzen dut josten, materialak erabiltzen eta pizkat elkarrizketa bat daukat erroparekin. Nire modarekiko dudan erlazioa nahiko arraroa da. Mundu honetan hasi nintzen horregaitik, esan dudan bezala identitatearen bilatze horretan. Eta niri horrelako faszinazioa dudanez 50. hamarkadarekiko, nik erropak egitea erabiltzen dut eskusa moduan, aitzakia moduan mundu horrekin gertu egoteko. Horregaitik ez duzue inoiz ikusiko hemen moda aldizkaririk, igual baina 50 edo 50. hamarkadakoak, ez gaur egungokoak. Garai hartako ikonografia oso handia da, eta orduan honetarako aukeratu dudana izan da pizkat umeen edo garai hartako umeen arropak. Eta hori pizkat nahaztuta espageti westernarekin, kauboiak, Sergio Leoneren pelikulak, baita Stephen Kingen errelatuak beste gauza bat direnak, baina azkenean ez da gauza batetan inspirazioa bilatzea, da pizkatzuk barruan daukazuna eta pizkanaka lotzen zoaz kontzeptu desberdinak. Nire kolekzioa udakoa Lucky Strike izena dauka, eta hori pizkat espageti westernean inspiratu da dago. Daraman soinekoa adibidez kolekzio honetakoa da. Estanpatuak, oihalak eta erosten ditut Estatu Batuetatik. Eta komplementu asko ere handik ekartzen ditut. Adibide bat kolekziokoa da igual jaka, hau. Badauka hori bere marrazkia, lan asko artilezko tuidean dago egina, kremaierarekin. Eta hau kolekzio barrikoa da bai. Bikiniak ere egiteko erabiltzen ditudan oihalak ez dira tipiko likra merke horiek. Nik erabiltzen ditudan oihalak hori oso onak dira, hau igual toalla antzeko gizako oihala dira, nire teksturak asko gustatzen zaizkit. Eta hau da bikiniaren adibide bat. Bainu jantziak ere badauzkat, beste bainu jantzia hau ere. Alkondarak. Egiten dudan soinekoak ez ditut inoiz bi bardin egiten. Bakoitza oso esklusiboa da egiten dudana, enkarguak ere hartzen ditut. Eta soinekoetan hori gustatzen zait lantzea, esklusiboak izatea eta ez daude bi bardin. Hau adibidez, igual festa batentzarako edo koktel delakoa da. Eta hau ere zeta naturalean eginda dago. Hemen mutilentzat alkondarak. Bardin, estiloa hori kauboiak eta algodoizkoa da. Gero badauka bere marra edo zuriak eta mutilentzat bainu jantziak ere egiten hasi naiz.
ikusten duzu, taile altukoak dira, emakumeentzat erabiltzen dudan taile altua da eta mutilentzat be bai. Eta hemen daukan detailea. Eskerrik asko Gaztea webguneari etortzeagatik eta eskerrik asko be bai diseinatzaile gazteei euren babesa emateagatik, hemen laguntza behar dugu danak aurrera ateratzeko eta animatzen ditut gazte guztiak moda gustatzen zaienei beraien lana aurrera ateratzen saiatzea eta hemen itxaroten zaituztet.